Ola sagardotegiaren txotx denboraldi berria hasi da. Asteburuetan trikitixarekin. Kalitatezko sagardoa bertako sagarrekin ekoiztuta. Anima zaitez eta erreserbatu. Irunen, Meak auzoan, ingurune ezin hobean. Ola sagardotegia itxita egon da, urtero bezala abendu urterri inguru honetan. Orain sagardo denboraldia hasiko delako, atxeden hartu duzue, Iñaki Bengoetxea, eta orain ze gogoz denboraldirako? Bueno, ematen du indar berritu gela pixkat eta, hasitzen gen, gogoakin. Bai gu eta bai jendea. Iganen hasiko duzue, hoi bezala hemen egiten duzuen festarekin, lagunekin, musikarekin, bertxekin, konta guzu ze izango den? Bueno, pixka bat urteroko moduan, bakarrik gonbitatuak edo pixka bat berriak izaten di urtero, ez? Aurten trikitilari bikote bat, oso ospetsua izan duen Irunen, eta, bueno, ospetsuak guetzako, igual era zabalien ez da asko haitu, baina trikitilari txapeldun horriak izan duzien, Euskal Herri mailan. Joseba Zabalo eta Patxi Aierga, eta hemen animatzen haitzen di asteburu askotan, eta bera jentzako aurten aukeratu dut omenalditxua. Bestalde, omenalditxo bat ere egiten diozue beti norbaiti, lehenengo txotxe egiten duena, inor baino lehenago dastatzen duena sagardoa, aurten aurreratzerik nori izango den? Bai, pixka bat hori, zen dutena, trikitilariak izango die, eta, bueno, igandean ikusko zuen, ze bikote den, hemen asko ibiltzen diena die. Joan denako 16 urtiotan aste bururo, trikitisa jotzen, animatzen jendea, gure euskal dantzak eta gure kutsuak zabaltzen pixkat, eta, bueno, horiek nahi nituen aurten oroigarri pixkat eutzi. Nola joan da aurten sagardoa egiteko prozesu hori, guraldia, izan dugu nahiko uda ona, udazkena normalen baino beroagoa, zer eragin izan du sagardoan? Sagarra ona etorri da, pixka bat etorri da lasaire bai, baina atzea. Nik txotxeko nahi nituen pixka bat ez horren berdiak batzu bentzat. Pixka bat aurreatuak edo goxo-xio, baina, bueno, nik uste sagardo kalitatea aurrea begira, uda aldea eta onak izango ditugula horten. Momentuz zer dastatuko dugu, ze zapore gutxi gora bera? Bixiantza, ne ustez, batzutan hori harrapatzen diote, zahar gazilena, ez aziduna bizi, zahar gazilena, bixiantza, finak eta udaldea edo hemendik hilabetea etorko dien sagardoak, gustureango ditugunak, fruta gustoa askokin. Eta, bueno, nik uste jendere hori gustatzen diola. Beti bezala, inguruko sagarrarekin, ez? Bai, dena hemengo sagarra genuen, aurten gaina sagarra asko zen, asko. Kanpoa beste sagarrote egitara biali berri izan dut, sobra nueloko. Etxien bakarrikan 160 tonela da bildutut. Eta handik ez daude sagaztiek egun ematen, osea, sagarra asko nun, aurten. Eta espero dut aurrea segitziola. Bestalde, urtero aurkezten dizkiguzu berrikuntzak edo ez zara geldirik egoteko gizona ez, bai sagar muztioa edo ezakite hainbat berrikuntza atera dituzunak, aurten zerbait aurkezterik? Bueno, sagar muztioa urtero bezala egongo da, gaztetxoentzat, eta gero kupel bat egin dut errezila eta 120 mozoloakin. Nahiko gutxi mozoloa, baina jendea ikus dezan, errezilak ze sagardo argila ematen duen, eta pixka nahi duna probatu desberdintasun bat egongo aurten ekupela batin. Jendeak ikus dezan, diferentzia ez. Lehen urtean ere izan zen alako zerbait, ez? Ze erantzun izan zuen? Zein izan zen jendearen erreakzioa? Lehen urtean oso ona, izan duzen mozoloa patzuloakin, eta nuen 150 bakoitzatik, eta oso ona zen. Aurten pixka bat gutxillo bota diot geza, eta bota diot gazila gehiago. Orduan argixio atera da, baina jendeak ikus dezan, ze sagardo mota atetzen den, errezil sagar bat, eta mozolo pixka batekin, 120ekin. Eta horti pixa jendeari joan tanteatzen, jonde urtean kolore gehitxo batzun, horten aber gutxitxo baldin badu, tarteko bat, edo jendeak beti gustatzen hau, azken urteotan kopela bat desberdin, monobarietala o bibarietala itea, jendeak ikus dezan, ze ematen duen sagar horrek ez.
Igandetik aurrera hemen izango aukera astebururo, ez? Sagardoa dastatzeko eta menua ere bai dastatzeko. Bueno, zergatik gonbidatuko zenuke jendea etortzera? Urtero bezala pixkat probatzea, sagardo desberdinak izaten die, urta biak asko izaten du, ze kosetxa biltzen den, eta batez ere pixkat ondo pasatzea, ez? Hainbeste katazkak bizi moduan lanan eta bar, eta etorri pixka bat jendeekin hitzein, bromak editan pixkat ibili, eta ez dakit, erdara esatena kortoi kanbio pixka bat egin jendeak, ez? Egin dezala pixka terapia, pixka sagardo terapia esango nukenik. Kupel ondoan nahi duenak bersoa bota, edo kantatu, edo asteburuan dantzatu, denati pixka deitu aukera izango du. Igandekoan gutxi gora bera jende berdina izaten da, edo lagunak, ezagunak eta bar, gero nabaritzen duze gainontzeko asteburutan jende berria etortzen dela, ez dakit jende gaztea animatzen da, edo izaten da aldaketarik? Asteburutan jende gaztea etortzen da, eta normala ikusten dunik asteburuan jende gaztea. Aste tartean berriz etortzen da, beti ohitura duen jendea, ez? Sagardotegira etortzen da, lasaiago, kontzientzik egin sagardoa dastatu, eta adinean kontua da dena, ez? Pixka bat autokritikak egin, eta asteburuan berriz normala da, gaztia gehiago etortzen da, juerga gehiago egiten du, broman eta erobolara gehiago izaten da, eta, normala da, bi faktore izatea, ez? Aste tarteko jendia eta asteburuko jendia. Eta aldatzen ari da sagardoarekiko, sagardoaren kulturarekiko errespetua, interesa jendearen partetik? Bai, hori ikusten dut, badatorrelak erotak gehiago, ezkerrak katak egiten dira hor barna, sagardori buruz aipatzen dela erotak gehiago. Ohitura heldu da, jendeak, gutxinez sagardoa hartu, koloreari behitu, usaitu, pixkat dastatzeko momentuan, ez? Bada beste kultura bat heldu da, pixkat, jendeak kontzientziatzen edo, badator. Eta gero kritikak jasotzen dituzu edo jendearen komentarioak? Bai, eta kritikak batzuek onak izaten dira, batez positibo baldin badi, ez? Eta beren iritziak jakitia ondo da. Batek irudituko dio gauz bat eta bestiri beste bat, baina, azken batien behar duzu bitetik entzun, eta nik esatut dena, beti gehioko baldin bada honek hori, hobeto, ez? Eta bestela, bakizu, ontzen joan gauzak egiteko formulak edo, baina, ona da jendeak kontzientziatzea pixkat, ez sagardo hartu eta edan, eta dena berdin da hemendik ean, hori 10. aurrera baina hasiera errespetu hori ondo iritzen. Oso ondo, mila esker Iñaki. Bale, zueri, eskerrik asko.